Kaixo, altzen ekiten adimen artifiziala tresna bikaina dela eduki digitalak sortzeko? Bai, egunero erabiltzen ditugun infografiak, aurkezpenak, bideoak, irudiak, marrazkiak, abatarrak, horiek sortzeko aukera bikaina ematen digu adimen artifizialak. Bideo honetan, ikus dezagun nola lan egiten den adimen artifizialarekin, guk nahi ditugun edukiak sortzeko. Bueno, aipatu dugun bezala, prontak ondo idaztea bai oso garrantzitsua da, eta pront horrek bai egituratua izan behar du. Orduan, esan berri dugu zein den helburua, bai, zer sortu nahi dugun, infografia bat, aurkezpen bat, laburpen bat, bideo baterako bidoia, nori zuzendu egongo den, dokumentu edo artxibo hori, gero testu ingurua, bai ze arlotan edo lan egiten dugu, bai uraren tratamentuan, edo plastikoen fabrikaziorako, edo paperaren sorkuntzarako. Eta gero, pixka bate hizkuntza edo estiloa, ez formala, informala, hizkuntza erraza, ulertarraza izatea nahi dugun, pixka bat zentratu nolako egitura sortu nahi dugun. Orduan goazen adibide praktiko batekin, infografia bat sortzera. Kasu honetan, Copilot erabiliko dut, eta idatzi diodan pronta, laburra, baina nahiko osatua da. Esan diot, sortu infografia bat garagardoaren hartzidura alkoholikoari buruzkoa. 4. DBH-ko ikaslei egokitua eta hizkera errazean. Orduan esan diot, ze dokumentu mota nahi dudan, infografia bat, esan diot garagardoaren hartzidura fermentazio alkoholikoari buruzkoa nahi dudala, orduan gaia ere zentratu diot. Esan diot, 4. DBH-ko ikaslei zuzendua, maila hortara egokitzeko, eta gainera hizkera errexan nahi dudala. Orduan, berak, lehenengo erantzun horri baina dokumentu edo artxibo bat sortu dit, infografia bat, irudi deigarriekin, itzuli testu txikia eta irudi askorekin, nahiko bisuala eta, printzipioz gustatu zait, baina nire sorpresa izan da emaitza ingelesez eman dutela. Orduan, nik galdera euskeraz egin diot eta bere erantzuna ingelesez izan da. Gainera konturatu naiz, errata bat badagoela, ze fermentazio denbora, ez, hemen temperaturan jartzen duen honetan, 18 ordu ez da egokia, fermentazio batek askoz gehiago irauten du, orduan, esan diot, infografia euskaraz nahi dut, eta fermentazio denbora 18 ordu ez da datu egokia, egun dezente egon hori da fermentatzen. Eta orduan, berak erantzuna, esan dit, zuzenketak egingo ditula, 7-21 egun aldatuko dula, eta, maitza izango dula. Berriro, gainera, esaten du testu deigarriak eta jarriko dizkiela, baina kolore biziak eta irudi erakargarriak aldaketa egiten du, lehenengotik bigarrenera beste irudi batzuk erabili ditu, egia esan lehenengo formatua gehiago gustatzen zitzaidan, baina ikusten dut, hemen gainera ingelesez jarraitzen duela. Orduan esan diot, ez duzu euskeratu dokumentua, ezin alduzu euskeraz idatzi. Eta esaten dit, barkatu horreko infografiaren diskrepena, gazteleraz eta ingelesez sortu zen automatikoki. Hona hemen bertsioa. Eta, orain ematen dit testua. Hau da, testu hori sortzeko, infografia hori sortzeko, beharko genukeen testua. Eta esaten dit, infografia hori euskara sortuta izango duzu irudi moduan. Eta, esaten diot, sortu infografia, eta hemen ematen dit azkenean, gutxi gora bera, infografia, bere irudiekin, testu gutxirekin, eta ikusi beharko genuke, hemen handituko dugu. Baina, ikusten dugu, aukera bat izan daitekela, adimen artifizialak, dokumentua edo irudia bera sortzeaia infografia moduan, berak aukeratzea zein irudi, zein argazki sartuko dizkion, eta deskargatu dezakegu, edo beste bat izango litzateke berak aurreko bertsioan eman duen testu hori guk revisatu, zuzendu, egokitu, eta guk gero Canva bezalako beste programa batera jun, hemen infografiako edo zein txantilloi bat hartu, gustuko dugun txantilloi bat, eta bertan testua txertatu eta guk
nahi genukeen irudiak, bai irudi banku batetik lortutakoak edo baita adimen artifizialari eskatutako irudiak sortu ditzakegu, eta horiek erabili nahi dugun infografia bai osatzeko. Orain, beste eduki mota bat sortu nahi dugu. Eta horretarako, DALL-E aplikazioa erabiliko dugu, irudi bat bai sortu nahi dutelako. Orduan, nik prompt bat idatzi diot, esan diot kimika instalazioko teknikaria zikloko ikaslea naizela, hartzidura alkoholikoari buruzko lan bat egin dutela eta portadarako irudi bat behar dutela. Irudian emakume gazte bat agertzen nahi dutela, NB ekipazioarekin fermentadore industrial baten kontroleko mailan. Eta denbora pixka bat tardatu du, baina nahiko azkar eman dizkit bi aukera hauek. Aztertu ditut, bi irudiak nahiko antzekoak dira. Egia da, ekipazio epiak edo ez dauzkatela behar adina, betaurrekoak falta zaizkie, eskularruak, hileko sagaretxoa, tal. Orduan, hobekuntzak proposatu dizkiot. Eta gainera eskatu diot, mesez, ez dutela aurpegia ikusten nahi, baizik eta bizkarrez edo ikustea. Orduan, idatzi diot beste bigarren eskakizun bat, lanerako babeserako ekipoak gehiago behar ditula, betaurrekoak, eskularruak, identifikatu dizkiot zeintzuk, eta gainera ez dutela aurpegia ikusten nahi. Eta berak hau proposatu dit. Niri hau nahiko iruditxuku nahi iruditzen zait, fermentadoreak ikusten dira hemen aurrean, gero kontroleko mahai oso ikusten da neska, bizkarrez, sarearekin txikasko ez du, baina sarea bai, betu mantala, eskularruak, nahiko iruditxuku nahi iruditzen zait, portada irudi bezala jartzeko. Jarrai genezake, eskakizun gehiago egiten, agian fermentadorea inbeste ikusi beharrean bat gehiago zentratzeko, edo kaskoa jartzeko, edo hori ikusiko genuke, baina ikusi duzu gutxienez, tresna hau DALL-E tresna hau erabilita nola lortu ditzakegun gure lanak jazteko edo gure beharretarako, alakarta esango genuke bezala, irudi bat edo argazki bat sortu genezakela. Bideo honetan ikusi dugu nola erabili adimen artifiziala eduki digitalak sortzeko. Gogoratu, lan on bat egiteko oso garrantzitsua da prompt egokiak idaztea. Prompt zehatzak, definituak, zenbat eta prompt hobea, emaitza hobea lortuko dugu. Bestalde, tresna ezberdinak daude, baliabide ezberdinak sortzeko. Horretarako garrantzitsua da, tresna egokia aukeratzea, gure edukia sortzeko. Ez da berdina izango infografia bat, testu bat, laburpen bat, galdetegi bat, bideo bat, bakoitza bere tresnarekin. Eta ez ahaztu. Baloratu egin behar da adimen artifizialak emandako emaitza. Egokia da, teknikoki bertan ematen den informazioa zuzena da, ez, gure informazio hori hartuko duenarentzat erabilgarria da, maila egokikoa da, hizkuntza egokia erabili du, gauza guzti horiek baloratu behar dira, Eta azkenean, animatu nahi zaituztet, adimen artifiziala erabiltzera, eguneroko sortu behar ditugun lan eta eduki horiek errazago eta modu eraginkor batean egiteko. Beraz, hasi promptak idazten eta nahi baduzue promptak eta prompt horiekin lortutako emaitzak partekatu ditzakegu elkarrekin denon artean ikasten joan gaitezen. Besterik gabe, ondo izan!